¡Apa! Hola, buenas. Hola, buenas. Venimos a visitar a Gabriel Gabarri. Sí, es. Gabarri. Sí. Muy bien. Vale. Vamos. Qué bonito. ¿Te lo dejamos por aquí? Sí. Por aquí, ¿no? Empieza ya la fiesta. Gatuga, menche barru, desgaurtengo. Ve, así ya cuta ti, pues arde cosueta. Micrófono, eta. Vale, aurrera, bueno. ¿Una indicación? Sí, toma. Y el barrillo. Vale. Deneis y Irubider, a ver, Lelengo, Bigarren, Irugarren, a ver, Yanine, Matilla, a ver, Ser. Enas, Barro, Engelillo, ¿costá? Lo ponéis bien visible. Vale. Ha dicho 33, me gusta, Nirurtiek. Vale, va, Barrulla. Beste ate bat, eta garo zarati, eta claro, atzeko itxi arte aurreko beste zabaltzen, eta... Aia, bizkateago bixo zentzazin joi, eguan, como, ostia, entzerraten, asiga. Ahi, vamos. Barru, joa. Bere ala, Gabriel Gabarri gelan sartuko da. Burdinen atzean dagoen bizitza kontatzeko prest azaldu da bera. Nondik etorten da? Zain, ez dakiu Gabriel bakarri dakiu dela, ez dakiu gaztiedan, nausixedan, zerren jauen, hemen gauzi, desietan, a ber, kontetako. Apa, egunon. Egunon. Altzago gazta. Eta, no, ma, gixo nausi bat, ez da, bizkate, de jaua, o... Ez sorpresi ez, baina bai, enean espero. Bueno, Gabriel jo izan ez, obata gortu dazkat, Zenbat, ogeta? Ogeta mar. Da, ontsien hori, hemen nara bat amar urte. Amar da behit bila bete. Da, erusuz amar, amen. Ah, eta zenbat urte egon konfondena? Amala urte behatzi bete da meik egun. Wow. Ba, ni neuke psikologu, psikiatrak eta kristo guzti biko neba zen ze amala urte handi. Ostra, asimilateko amala urte hor barrun pasabizule, telita marinera. Egon aiz, amala urtetik gane meretzi urte daño zentral menosetan. Azken hau nintzen Zumarragan, ba, hori hau nintzen amaik egabete, da hortik gane kartzela. Osa, Gabrielen bizitza kartzela da. Eta... Zehatxo iza... Lapurretan etxe. Lapurretan etxe, erren. Bai, bat, azkate... Zalun ez juego. Da, eskate pare bat kotxe, da, denda bat, da, gero bik errotamento. Ostra. Nik ez dut lapurtu jaixak emateko, drogartzeko, da, ez, nik etxeak eramaten egon. Erregi bat zauan bost pertsonentzat, da, esan erraza bizitzia, da. Ostu, kartzelara sartu dela ostiarren, baina, karo, ba, pixkat, ba, bizitxe aurrera eta ratiarren, ze, bost pertsona, bosteun euro, etxien, ez da, da, jo, barrok kriston peni emoten daube, bai. Ze, izien bihar izen da zitozinio gogorra. Eta teko zu irurteko umetxo bat, bai, oza, irurte hori hemen bai. Barruen zauzela. Bai, da erokako gartza eukiroan, bai, separota da, da bez, bere amakin dago. Da bai, ontsa maiatzean irurte izuzten. Da zela handar oso, bai, uni kanpun eta zela. Gaizki, oso gaizki, bai, oso gaizki, porque ontsa baina urte bat eta piku da, umieku zigabe. Ah, bai, Bai. Nik ja kuriosidade bat, lehengoko egune, zelako izan zen, ba, bueno, kartelan. Arrarua, porque martuten izan zen, da itxaurnekan, hartxe bion jugua, da hori asko lagundu zetan, baina impresiona, lehenko guna impresiona. Nei bentzat, impresiona jaten. Da, altetik hartu nintzen, da jende pi bat ikusi negan, da flipau eta garritzen. Hori ja bai da pelikula. Hori bai, pelikula izan zen. Bai, ez? Horri ikusi nintzen, egun pertsona hor, asko esagutzen nintzen, da itxai hor zagoan, da... Da ondo, baina lehenko guna impresiona. Ze bizitxa erion dago honen mutila honek, kartzelan sartura be, eta kartzelan topara, uberan atxe, kalin ez da bena topa, oza... Da zelakure egun bat kartzelan. Nera moduran behintzat, egun normal bat, da jeki, itxendo zu gozarizia,
pixka gineixoa soia, eso, korrika, o futbol partidoa, toko polikiro legira, o dolan. Ordu batetan janari aukitzen dugu. Maskaxe. Bai, da geho ordu bizitan, ziagara goiaz berriz. Iru orduko pues, siesta, o pues, entrevista ikusi, o zerbait idatzi, o nagozun egin. Da bostan berriz iregitzen dute. Da saspiretan daño, pues, hori, beste partio bat, o girola egin, o... Da geho saspiretan afarixia. Da sortzita dizitan berriz gora. Zako gogorra bi rutina hori, ez? Bai, zera egun guztia berdina diaz. Bai, nik angustia haute biziko nintzen, segun ero kueda beti bardine, gero orduek dekiez, zazpietan jagi, zazpietan afaldu, zako egun luzie, bo! Eta erlazinoak itxia hemen, erraza da? Osa, lagunak itxia eta konfiantzi hauk itxia eta... A ver, lagunak itxia, oso zaila. Ez da lagun. Oso zaila. Lagunak itxia, oso zaila. Haik ez errealista. Zugamen sartzea da jendia ez duz hautzen. Da, depende que delito está ondo ikusitxa. Ja, yeah, eske hori da... Falsa asko dao, tonterixa asko dao, orduan... Konozidoak asko, lagunak gutxi. Ni behiz ez do galdetzen inorri, segaitxe dago kartzelen. Hori da gauza bat ez do zuena galdetzen inok, oza, kodigo bat moduen edo... Ez, ez, nik, ah, oria personal. Nik behitzat ez do galdetzen inoiz. Porque, eske ez dakizu nahi entzun gaizun. Ni pentsetan do, ni pesnukela galdetuko, ze, karo, igual, deko zu harreman honan nonoaz, da, de repente esatetzu, eso zer potentia indauala, eta korto zirkuito. Esakera bat a castellano, krel ladron, que todos son de su condición, ez? Ordu, zu pentsa ema zu zuza zela fixateko pertsoni, zelan fixako salbukuaz. Da, hemen barrun, danak izan hori olakosik. Bueno, baya zeure modulure jungoa, zeure launtzea, ez? Baya, hortik hau jugea. Hortik, venga. Masen bat. My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love. Eza, urte askuen egon zara, orduan, pentsau dozu asko indosun gauzetaz edo... La verdad que bai, no konpensa. Ez, ez da. No konpensa. Te das cuenta que onena kanpoan dala, hemen hau yeah. Ez da bizitza. Osa, hau izan behar da, pues, azkenean aprendizak moduan erabiltzeko, da, pasar lo que no quieres en la vida. Da, bazete saber que onena kanpoan dala, zure jendeak galdien dala, da bizitza galdien behar dala. Osa, que buelta asko mondotza esku, bai, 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 bai. I'm standing on the stage. Eta zelan ikustezu zure etorkizune? Zerren gozu lehengoko gauzi? Ba, umia hartu zeuro. Da, nein dezinua lanian ibili. Baina zukaldian, porque zukaldia asko gustatzakata, gara non behirin joan. Osa, que etorkizune ondo ikusten duzu gogotzu? Ba, azkenean gauzak ondo itxeko, ez da asko bihar. Ja. Jendea bakasurekin da gogo badakazu. Igo maila bat, lapurtzeagatik kartzelan egon den pertsona bat kontratatuko ezpazeno. Lapurtzeagatik. Kartzelan egon duten persona bat. Barkatu, barkatu, baina... Bai. A ber, prinsipio zain bertan bai, osea, noi eixeten. Ba, eske bere lanian una baldin bat. Eske segaitik oztu deu. Ja, eske hori da. Baina, bera, iesautute, nik uste dut danok merezi dugule, ba, hori, bigarren aukera bat, eta aurre iritsuri apurtu dut. Una xeak lagun duenke, hamendik aurrea ja... Ezin gazartu. Ezin gazartu. Bueno, así que va, eskerrik asko. Ba, xeberi, entonces aitzik. Seguro isto xi kontatu. Ba, eta dana zabaltziarra, no sabes, zabaldu zena. Eskerrik asko eta animo. Gehatzen gatu zen urtik eta eta geroko bizitzan. Vale. Ni esker. Bueno, xeberi. Venga, eskerrik asko. Erarte. Agur.